Arbereseak 15. mendean iritsi ziren Italiara Albaniatik. Kalabria, Sicilia eta Apulia probintzietan bizi dira egun eta 1000 lagun inguru direla kalkulatzen da. Piana degli Albanesi da Siziliako arberes herririk handiena. Hasiera batean atentzio ematen dute kaletan ikus daitezken seinale elebidunek. Izan ere, hizkuntza euren nortasun ezaugarririk handiena delakoan daude denak hemen. Umeek esaterako, arbereseraz mintzo dira euren artean, eta italiera eskolan ikasten dute gero. Adituek diote isolamendua izan dela herri honen kultura ezaugarriak babestu dituena, fisikoa batetik eta komunitateak aukeratutakoa bestetik. Antza, ezkontza mistoak 1950 arte baino ez ziren gauzatu. Bertako erakundeek ere lagundu omen dute hizkuntza mantentzen. Elizan, arberesera erabiltzeak eragin handia izan du hizkuntzaren iraupenean. Diotenez, arbereserria eta Albaniaren arteko harremana ez da inoiz eten. Albaniarrek odol galdua deitu ohi diete, eta Enberhox agintari estalinistaren erregimenak euren mitoa erabili omen zuen munduari Albaniaren irudi ona emateko. Aldi berean, lotura honek Erromaren mesfidantza sortu zuen. Dena den, 600 urte igaro eta gero, oso herri desberdinak omen dira. Albaniar gehienak musulmana dira eta hauek aldiz, antzinako errito ortodoksoari eusten diote. Hizkuntza dela eta, egungo albaniera turkierarekin nahastu da eta arberesera aldiz, italiera nahiz siziliako dialektuekin. Oso harrigarria da zeinen ongi eutsi dion herri honek bereari. Erronka handia izango bada ere, mundu globalizatu honetan bere txokoa izango duela pentsatu nahi dut. Argiarako Carlos Turutuza.